Helburua dakizuenez jardunaldi hauena euskara eta euskal kultura herritarrengan hurbiltzea da. Dakizuenez udaletxeak herriak euskara biziberritzeko plan nagusiaren barruan berriztatzen murgilduta dago, eta hori ezin daiteke egin herri ekimena bazter batera utzita. Beraz, garrantzitsua nik uste dute nahitaezkoa dela herri ekimenarekin bat egitea, euskararen sustapenean eta baita ere jardunaldia aurrera emateko, eta horregaitik apostua argia da herri ekimena bultzatzearen aldekoa. Bestalde batetik, plana eta euskararen jardunaldi honek ere, hauek ere, euskararen erabilera sustatu nahi ditu, neurri handi batetan ezagutza modu batetan edo bestean bermatuta badago ere, erabilera ez dago horren beste bermatuta, eta horri nahi diogu ekin.